kolpe latza izan da, pandemia. Bueno, datuak aztertzen genituen, pandemia aurretik, ikusten genuen pixka bat errezesio batean sartu ginela, eta falta zitzeguna zen halako birus bat, ez? Batean, egun batetik bestera, produkzioa erabat gelditu, lan mundua erabat gelditu, eta hortik hasi ginen ikusten ja nola patronalaren jarrera non jartzen zen, ez? Abusuetan berriro ere, jendea oporretatik hartzen egunak, joan etxera, baina beti nolabait patronala dirua poltsikoetan geratzen, ez? Langileek, edariek ere beldurra zuten, ez bakarrik haiek kutsatzeko baizik, eta kasu askotan beldur ikaragarria haiek kutsatzen zutenak izateko. Are gehiago gure bezalako auzo batean nahiko zaharkitua dagoen, adineko bezero asko dagoen, eta psikologikoki une gogorra izan zen, ez? Gainera zen betiko lana egin behar izateaz gain, desinfekzioa, tal, eta psikologikoki jendeak amaitu zuen leher eginda. Urriaren 18ko adierazpena izeneko testua irakurri zuten atzo Sortuk eta Euskal Herria Bilduk Euskal Ezker Independentistaren izenean Donostiako Aiete jauregian bertan. 5 puntuko adierazpena da eta besteak beste etaren indarkeriak eragindako biktimei egiten die aipamen berezia. Arkaitz Rodriguez, Sortuko idazkari nagusiak eta Arnaldo Otegi Euskal Herria Bilduko koordinatzaile nagusiak euren mina aitortu dute eta etzela inoiz gertatu behar estan dute. Erreakzio soka luzea ekarri du urriaren 18ko adierazpenak. Alderdi politikoen ordezkari ez gain, etako biktimek ere hartu dute hitza. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez Deustuko Estudioetatik ari gara, zuzenean eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, entretenimendua eta iritziaren bitarte. Urriak 19 ditu gaur, asteartea da, eta atzoko adierazpen hori, urriak 18ko adierazpen hori izango dugu izpide gaur ere esan bezala soka luzea ekarri du, bai alderdien artean eta baita ere biktimen artean, horiei erreparatuko diegu, eta hain zuzen ere ordu honetan, 12 agerraldia egiten ari dira baita ere alderdi sozialistako kideek Gernikan, Jose Luis Rodríguez Zapatero, Patxi López eta Idoia Mendia, besteak beste agerraldi horrekin konektatzen saiatuko gara, goiztean zehar, baina lehenago Gernikara bertara joango gara, bertan bat egingo baitugu Udane Arbeo lankidearekin, eguerdion Udane, esan dugu, sozialistak etaren amaieraren 10 urtera adierazpenak egiten ari direla, eta bertan ere espero da urriaren 18ko adierazpenei buruzko adierazpenak egitea, ez da? Bai, hori da, 10 urte beteko dira, etak bukatutzat eman zuenetik jarduera armatua testuinguru honetan atzo urriaren 18ko adierazpena irakurri zuten Arkaitz Rodriguez Sortuko idazkari nagusiak eta Arnaldo Otegi EH Bilduko koordinatzaile nagusiak bertan adierazi zuten hektaren biktimei mina adierazi zieten eta etzela inoiz gertatu behar esan zuten besteak beste adierazpen horiek arreta piztu zuten zenbaitengan eta gaur bertan hemen Gernikan aurkitzen gara PSek antolatutako ekitaldian bertan dira Idoia Mendia, Patxi López eta Zapatero besteak beste eta autogobernuaren eta Euskal Erakundeen ikurra islatzen duen Gernikako juntetxea aukeratu du alderdi sozialistak. Bertan kritiko agertu dira ezker independentisten adierazpenen aurrean eta nabarmendu dute etak ekintza terroristak amaitu behar izan zituela gizartearen, presioaren, justiziaren eta segurtasun indarren ekintzaren nazioarteko lankidetzaren eta askatasunen defentsan milaka pertsonaren sakrifizio pertsonalaren ondorioz. Bestelakoan oroar aurrera pausotzat hartu dute adierazpena gainerako alderdiek.
Zeresan handia izan du ezker independentistak irakurritako urriaren 18ko adierazpenak. Biktimei zuzenduta ondorengo esaldi hauek berrikuntza eta arreta piztu dute. Gaur, etaren indarkeriak eragindako biktimen aipamen berezia egin nahi dugu. Gure atsekabea eta mina adierazi nahi diegu jasan duten sufrimenduagatik. Gure egiten dugu haien mina. Eta sentimendu zintzo horretatik baieztatzen dugu ura ez zela inoiz gertatu behar. Alderdien artean iritzi ezberdinak jaso dira, urratsa eman dela ikusten dute gehienek. Biktimei gertutasuna adierazi diete. Aurrera pausu bat izan da, beharrezkoa zen, positiboa da. Para celebrar que hace 10 años la democracia venció al terrorismo. En estos tiempos se acuerda permanentemente de las víctimas. De las víctimas que en ocasiones y desgraciadamente fueron doblemente víctimas del terrorismo y también del olvido. PPko ordezkariek ordea adierazpena gaitzetsi egin dute eta kritiko agertu dira. Carlos Iturgaizek adierazi du Otegirenak gustu txarreko txantxaba dela. Bien bitartean Brian Currin abokatu algoafrikarrak goraipatu egin du gaur ezker abertzaleak plazaratu duen adierazpena. Adierazi du independentziaren aldeko ezkerrak adierazpen iraultzaile eta funtsezko argitaratu duela, etaren indarkeriaren biktimek pairaturiko minaren inguruan. Eta foro sozialak adierazpenari dagokion balioa emateko eskatu die gainontzeko eragilei, EH Bilduk eta Sortuk emandakoa urrats garrantzitsua eta beharrezkoa dela gaituz. Urriaren 18ko adierazpen horrek, non esaten den etaren indarkeriak sortutako mina etzela inoiz gertatu behar, soka luzea ekarri du baita ere etako biktimen artean, besteak beste zalantzak eta ñabardurak ere. Bai, alaxe da esaterako eta hildako biktimen senideen artean Marta Buesak adierazi du mezu berria dela, baina faltan duela etaren indarkeria bidegabea izan zela aitortzea eta emandako babesari buruz autokritika egitea. Bestetik atzokoa aurrera pausoa dela nabarmendu zuen Maria Jauregik, baina erantsi zuen etarenak ez ezik indarkeriaren biktima guztiek ere aitortza merezi dutela. Hori ala estatuak ere urratsak egin behar dituela beste gainontzeko biktimekin. Jasandako samina ahaztu gabe etorkizunari itxaropenez begiratzeko beharra nabarmendu dute biktimek. Ostera, Lokarriko Paul Rios koordinatzaile ohiak esan du baikorra dela ezker independentistaren adierazpen ura eta elkarbizitza eraikitzeko hitzetatik ekintzetara pasatzeko deia egin zuen. Bien bitartean Joseba Urrusoloetako kide ohiarentzat ere adierazpena pauso garrantzitsua da, baina eraginkorra izan dadin beharrezkoa da gogo eta hori ezker abertzalearen oinarrien artean zabaltzea. Eta Aieteko Bake konferentziatik 10 urte bete diren testuinguru honetan Gogora Institutuak antolatuta biktimak eta kide hoien arteko bilkura izan da Gasteizen. Hori da atzo Gasteizen elkartu ziren eta jarduera amaituta eten zuela 10 urte bete direnean 11 galderen inguruan hausnartzeko izan zuten hainbat biktimak eta giza eskubidetako adituak. Gogora Institutuak eta Eusko Jaurlaritzako giza eskubideen biktimen eta aniztasunaren zuzendaritzak antolatutako 10 urte etarik gabe bizikidetza eraikitzen solasaldian. Mai inguruan izan ziren Maria Jauregi eta Marta Buesa eta hildako biktimen senideak, Joseba Ezeolaza Memoria Digna gogoan taldeko kidea, Paul Rios Lokarriko koordinatzaile ohia, Joseba Urrusolo etako kide ohia eta Itziar Boiain Maisabel filmaren zuzendaria. Biktimen senideek atxekabea, samina eta sufrimendua adierazi zuten solasaldian sentimendu berdintsuak azaleratu zituzten Marta Buesak eta Maria Jauregik eta kaien bizitzan utzitako arrastoaz galdetu zietenean. Bigarren solasaldia berriz gaur izango da Donostian eta bertan ere parte hartze zabala izango da.
Eskerrik asko Udane Arbeo, eta saiatuko gara lehen esan bezala Gernikara zuzenean konexioa egiten, Alderdi Sozialistak egiten ari den adierazpen horrekin, hain zuzen Idoia Mendia hitz egiten hasiko da, hitz egiten hasi da, oraintxe bertan entzungo dugu, berak esaten ari dena, urriak 18ko adierazpenaren biharamunean, eta baita ere esan dugun bezalaze, Aieteko bake konferentzia hartatik 10 urte igaro diren honetan. Agerraldi horretan ere espero da hitz egitea Patxi López, lehendakari ohia, eta baita ere José Luis Rodríguez Zapatero, Espainiar presidente ohia. Joko dugu Gernikara. Nuestro querido Alfredo Pérez Rubalcaba. Le tenemos muy presente en este día, que nos permite recordar el hilo socialista que ha ido permitiendo coser muchas de las heridas que ha causado el medio siglo de terrorismo. Un hilo socialista que comienza con el liderazgo de Ramón Rubial, un obrero represaliado que renunció a cualquier revancha por lo sufrido para construir un espacio común entre los diferentes. Y fue aquí, en Guernica, donde se demostró eso con hechos, en ese primer Consejo General Vasco que él presidió, con representantes de todos los partidos políticos, que Euskadi es un espacio en el que debemos caber todas y todos. Un espacio donde acordar con el diferente, de construir el futuro de nuestra sociedad con quien no piensa igual que nosotros. Y ese fue el espíritu que permitió aprobar el Estatuto de Gernika, y es el mismo espíritu que nos ha permitido llegar al día de hoy. Llegar hasta este momento que me ha tocado liderar a mí, en el que hemos podido, por primera vez en la historia, construir un gobierno entre diferentes sin ninguna amenaza violenta. Entre las muchas razones de mi orgullo por haber sido secretaria general del socialismo vasco está haber cumplido el anhelo de los milicianos que tanto me enseñaron, culminando el proyecto de Ramón Rubial. Y no fue casualidad. No fue casualidad que el fin de ETA llegara con socialistas al frente de los gobiernos de España y de Euskadi, con el presidente José Luis Rodríguez Zapatero y con el lehendakari Patxi López. Con ese trabajo, también, a veces conflictivo, pero tan complementario y definitivo, que hicieron Alfredo Pérez Rubalcaba y Jesús Eguiguren. Hortxe entzun ditugu Idoia Mendiaren hitzak, Alderdi Sozialistak bakearen bidean egin duen ibilbidea gora aipatuz bere hitzetan, albistegian arratsaldeko birak eta erdietan emango dugu horren inguruko informazio gehiago, baina aurrera jarraituko dugu eta gaur bularreko minbiziari aurre egiteko nazioarteko eguna da. Emakumeen artean detektatzen den minbizi motarik ohikoena eztan beharra dago. Osakidetzak detekzio goiztiarraren programa abian du, baina iaz pandemiaren eraginez osasun sailak aitortu duenez ohikoa baino detekzioen erdia, baino ez dute egin. Aurrerantzean diagnostiko goiztiarra indartzeko, hala ere Osakidetzan 13 mamografo berri instalatuko dituela iragarri du osasun sailak. Gotzone Zagardui osasun sailburua. Dakizuenez, astearte honetan bularreko minbiziaren aurkako munduko eguna ospatzen da. Eta azpimarratu nahiko neuke detekzio goiztiarraren garrantzia. 26 urte daramatza Osakidetzak baiketa programa bat aurrera eramaten. Horri esker, 11.000 minbizi inguru detektatu dira. Eta horretarako 2.200.000 mamografia egin ditugu. Zertara lagundu digu horrek? Horrek lagundu digu hainbat eta hainbat minbizi fase goiztiar batetan detektatu eta horren ondorioz tratatu ahal izatea. Horgaitik da, garrantzitsua baeketen deiari erantzutea eta parte hartzea. Pandemiak honetan ere bere eragina egin izan du, baina aurrera goaz froak egiteko erritmoa berreskuratzen. Horretan eskertu egin behar diet gure profesionalei, zelako garrantzia eman dioten berreskuratu dezagun honetan be gure normaltasuna.
Zorionez, Osakidetza ez da eten inongo momentutan eta dagoeneko berreskuratzen ari gara froga horiek. Zergatik, balen esan dugun bezala, garrantzitsua delako aurrea hartzea gaixotasunarik eta horretarako minbizia goiz detektatzeko programak ahalik eta azkarren normaltasuna berreskuratzen laguntzea. Eta hain zuzen bularreko minbizia hitz egiten ari garen honetan Katxalin elkarteko, Gipuzkoako Katxalin elkarteko Ana Martin Legazpikidearekin bat egingo dugu pantailaren beste aldean. Ongi etorria, eguerdion. Eguerdion. Bueno, honelako egun batek zen olako aldarrikapenak eskatzen ditu? Bueno, ikustea mera, gure gaixotasun ikustea. Jendeak ikustea zer daun eta laguntza edo ateatzen dala ikustea. Erakustea eta minbizia. Bai, minbizia erakustea, jendartean informazioa zabaltzea eta baita ere diagnostiko goiztiarraren garrantzia azpimarratzea. Hori da. Geroz eta jende gaztegoa da, orduan geroz eta lehen hori marko diela probak, ero mamografiak, pizkak lehena detektatzeko. Izan ere, geroz eta lehenago detektatu, gerozeago komplikazioak ekiditeko aukera handiagoak daude, ikusi dugu, osasun sailak eman dituen datuen arabera, pandemiak nola eragin duen detekzio horretan, eta bertan ere erronka handia izango da aurrerantzean, atzeratu diren diagnostiko guzti horiek antzemateko eta berriei ere bide emateko. Hori da, horrekin ez dugu, geroz eta jende gehiago lehenago baita animatu jendeak zerbait notatzen baute ikustea, begiratzea, eta aukera gehiago dago makina horiekin jende gehiago hartzeko, lehenago hartzeko dena. Izan ere esan dugu, emakume andanari eragiten dion minbizi mota dela, ohikoena dela, beraz horri heltzeko garrantzia badago. Ana, zuek Katxalin elkartean minbizia izan duten emakumeekin edo minbizia igaro duten emakumeekin harremanetan egon zarete, zuek ondo dakizue zen nolako reperkusioa duen, bularreko minbizia dutela edo duzula esaten ditzuten momentu hori, ez? Oso gorra izatena, momentu entzok gelitzen zea, baina gero aurre egiten diozu, baina gorput dena alatzen ditu. Eta izaten da kolpe gogorra. Ez dezu diniz espero zu ditokatzea. Orduan, kolpe gogorra izaten da. Kolpe gogorra, baina azkenean elkarteetan eta guztion artean informazioarekin, prebentzioarekin aurrera egiteko indarrak batzen, ez da, Ana? Hori da, gu elkartzen garenen, azkenen terapiak eta jarrak egiten ditugu, eta gu elkartzen eta gu hitz egiten dugu artean. Gure esperientzia, bakoitzak esperientzia dauka. Baina animoak ematen ditugu gure artean, eta etortzen bien jende berriari baita, laguntzeko eta bakarrik ez daudela. Horixe. Mezu horrekin geldituko gara. Eskerrik asko gurean izateagatik, Ana Martin Legazpi. Eskerrik asko. Ez zuen, dale. Eta aurrera jarraituko dugu eta bestelako lerroburuak ere baitaude gaurkoan, osasunarekin lotuta, COVID-19-aren aurkako txertoa laizter heldu daiteke aurrentzat ere, izan ere Europako Medikamenduen Agentzia hasi da 5 eta 11 urte bitartekoentzako Pfizerren txertoa aztertzen. Egun oraindik ez dago COVID-19-aren kontrako txertorik baimenduta adintarte horretarako. Botika konpainiak datuak aurkeztu dizkio agentziari, gaitzaren aurkako erantzun immunitarioa txertoarekin indartu egiten dela esaten du. Erabakia 2 hilabete barrurako espero da. Eta ekonomia arloan lehen geldialdia egin dute gaur ziren horren Basauriko lantegian. Basauriko lantegian urte amaitu arte iragarri dituen 20 geldialdi arteko lehenengoa da gaurkoa, argindarraren prezioaren igoeraren ondorioz produkzioa bermatu ezin dutela argudiatuta. Izan ere urtebetean argindarraren prezioa laukoiztu egin da, megabat orduaren prezioa 60 eurotik 260
igaro baita. Ziren horrek emandako zenbakien arabera, 5 milioi euroko gainkostua izan du enpresak. Geldialdiak 40 langileri eragingo die txanda bakoitzeko, baina hala ere, ordu horiek berreskuratu ahalko izango dituzte. Eta hildo honetan energiaren kriziari aurre egiteko gas erreserba estrategiko bat sortzea proposatu du Inigo Urkullu lehendakariak. Energia eta ingurumen trantsizioa bizkortu behar dela uste du Urkulluk, Basque Green Deal konpromisoan oinarrituta energia berriztagarriak eta eraginkortasun energetikoa lehenetsiz. Inigo Urkullu lehendakaria zientziaren eta berrikuntzaren etorkizuna jardunaldietan. Energiaren aldeko ituna proposamen eraikitzaile bat da, ongizatea, bizikalitatea, lehiakortasuna eta egungo eta etorkizuneko enplegua bermatzeko. Ikerketari, garapenari eta berrikuntzari laguntzeko politikak publikoak eta pribatuak uztartzea eskatzen digu. Hau baita datozen 10 urtetarako eraldaketaren gakoa. Berrikuntza giltzarria da Euskadi 2030erako Europako eskualde aurreratuenen artean kokatzeko. Hau da, bidearen amaieran jarri dugun helmuga eta gure abia puntua ona da. Europako batzordeak berrikuntza handiko eskualdeen artean gaudela esan du. Eta migrazio kriziaren ondoriorik gordinenak agerian izan dira berriro ere penintsulako kostaldean. 300 gorako migratzaile heldu dira Espainiako kostaldera azken egunetan, gehienak Kanariar uharteetara eta Balear uharteetara heldu dira, baina izan dira kontinentera jo dutenak ere. Erreskate taldeak lanean ari dira oraindik, joan den ostegunean Kadizko kostaldetik gertu ondoratutako ontzian zijoazen iheslarien bila. 28 lagun zijoazen ontzian eta horietatik 10 gorpuak aurkitu dituzte, azken biak atzo bertan. Azken egunetan gainera, Kanari handira iritzi diren ontzien artean lagun bat desagertu da, itsasoan ontzia astebete noraezean eman ondoren. Almeriatik gertu ere desagertutako 12 lagunen bila ari dira oraindik salbamendu taldekoek. Eta gaiz aldatuta euskarari dagokionean, bai fundazioak AB azterketak aplikazioa garatu du. B1, B2 eta C1 mailako azterketa ereduak dauzka aplikazioak, eta horren funtzionamenduari buruz gehiago jakiteko dugu pantailaren beste aldean, Entzi Zubiri, bairen garapen eta ikerketa arduraduna. Eguerdion? Eguerdion bai. Zertan datza, beraz, aplikazio berri hau? Bueno, aplikazio honek bi parte dauzka. Batetik, AB azterketa zaharren bilduma bat dago, lautrebetasunak lantzeko, eta bestetik laguntzen du ikasleak diagnostiko bat egiten. Ikasle gehienek planteatzen dute, ni prestatuta nago B2 edo C1 azterketa ateratzeko, eta orduan diagnostikoarekin aplikazioak lagunduko dio ikasleari ikusten, prest dagoen horretarako. Beraz, ez maila duen bakoitzak ere erakusten du aplikazioak. Nola funtzionatzen du? Behin deskargatuta, zein da hurrengo pausua? Bueno, guk bakarrik eskatzen dugu e-posta. Eta izena-bizenak nahi baditu asmatuko ditu, baina gero hurrengo saioetan eukitzeko historikoa eta jarraitu alizateko ikusten ze proba egin dituen, ze puntuazio dokan proba bakoitzean eta hainbat estatistika. Orduan oso simplea da, gure webgunean sartu, baibi.com, menuan sartuta hor agertzen zaio azterketak aukera, eta e-postarekin logatu eta ikastea besterik ez da. Esan duzu gainera, aberen oniritzia izan duzuela, jaso duela aplikazioak, eta beraz aurreko azterketa eredu ofizialak bertan izango direla, beraz aukera paregabea da, ez da, euskarazko azterketak prestatzen ari diren horientzat, beraien kabuz ikasteko, beraien maila zein den jakiteko, eta bar. Bai, prinsipioz irakurmena eta entzumena daukagu martxan, doakoa da, aplikazio, erabat doakoa, eta aurrerago aterako ditugu idazmena eta mintzamen sorta batzuk. Idazmenak eta mintzamenak tutore baten zuzenketa eskatzen duenez horiek ordainpekoak izango dira. Baina horiek
aurrerago aterako dira. Eta irakurmen probak eta entzumen probak izateaz gain, badauka eskuragarri, doakoa ere bai, baian baik daukan mailaketa egokigarri bat. Dauzka algoritmo batzuk eta ikasleak kokatzen doa, noraino dakien eta ematen du oso diagnostiko zehatza. Orduan horrekin eta irakurmen eta entzumen probetan ateratzen duen emaitzekin, oso diagnostiko zehatza edukiko du jakiteko aber gai den edo ez den. Eta hori estadistikak moduluan diagnostiko moduluan agertuko zaio. Orduan, ikasleak autodiagnostiko bat egin dezake ikusten dituen emaitzekin. Azterketa ereduak beraz hor egiteko, probatzeko, eta baita ere diagnostiko zuzena eta zehatza baita ere. Edozein gailutik eskuratu daiteke aplikazio hori, hau da, mugikorretik, tabletetatik, ordenagailutik ere, edozein gailutatik, ezta? Bai, web aplikazio bada, nabigatzailean esteka jartzea besterik ez da, eta orduan smartphoneetan, metroan edo autobusoan gozela momentu jakin batean egiteko, edo taula edo ordenagailutan. Orduan edozein sistema eragilerekin funtzionatzen. Eta dagoeneko badago prest, deskargatzeko prest? Bai, joan den ostiralean aurkeztu genuen eta hainbat dozenaka ikasle ja hasi dira sartzen. Eta, pentsatzen dugu, bai fundazioak proiektu hau garatu du, ikusiz ze behar dagoen nork bere maila jakiteko. Orduan, trebatzeaz gain, diagnostiko horrekin ikusiko dugu prestatuta gauden, eta gero ikasle bakoitzak erabakiko du baian baira, euskaltegi batera edo nora jotzen duen bere utxuneak, antzemango dituen utxuneak osatzeko. Beraz, euskarazko irakaskuntzan eta ikaskuntzan ere aletxoa jartzea da helburua nonbait. Bai, horixe izan da. Horregatik da doakoa bai mailaketa eta bai eskaintzen ari garen irakurmen eta entzumena ariketak. Eta, guk espero dugu zerbitzu honek hainbat ikasle laguntzea. Mezu horrekin geldituko gara eta baita ere aplikazioa deskargatzeko gonbidapen horrekin, baian bai fundazioak sortutako aplikazio horrekin webgunean eskuragarri. Entzi Zubiri, mila esker gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei. Ondo. Eta bertsolaritzan Amets Arzaius da ordengo silabako lehen finalista. Jarraian itzuliko gara Leire Bilbao Innobazteko zuzendaria elkarrizketatzeko. Orain arte. Amets Arzaius Antiak lortu du Silaba iparraldeko bertso txapelketaren finalerako lehen txartela. Hendaiarrak puntu gehien lortu zituen larun batean Mauleko lehen finalerdian, 526. Eta hala ziurtatu du Donibane Loitzuneko finalean egotea, azaroaren 13an. Hortaz Arzaiusek pasea lortu du zuzenean, eta gainerakoek beste bi finalerdiko saioetan gertatzen denaren zain geratu beharko dute. Izan ere, saio bakoitzeko irabazleekin batera finala nork jokatuko duen lortutako puntuen arabera erabakiko da. Nafarroako bertsolari txapelketan bestetik finalerdiak erabakita gelditu dira asteburu honetako final laurdenetako azken saioaren ostean. Donesteben jokatutako hartan, Julio Soto Ezkurdia izan zen onena, eta arekin batera puntuengatik Josu Sanjurjo Altzuri eta Iker Gorosterrazu Elizagoien sailkatu ziren. Sotok eta Gorosterrazuk Joanes Ilarregi Marzol, Julen Zelaieta Iriarte, Sarai Robles Vital eta Xavier Silveira Etxeberriarekin batera jokatuko dute euren finalerdia, azaroaren 14an Leitzan. Aurretik, hilaren 6an, Alazne Untxalor, Eneko Laskoz Martinezek, Josu Sanjurjo Altzurik, Mikel Lasarteziak, Patxi Castillo Garziarenak eta Saioa Alkaiza Guaiarrek parte hartuko dute Berriozarreko finalerdian. Eta lehen saioa azaroaren lehenean izango da, Altsasu, non Ekine Zapiain Arlegi, Endika Legarranuin, Eneko Fernandez Maritxalar, Erika Lagoma Ponbar, Oier Lakuntza Irigoyen eta Xabat Ilarregi Martzol hariko diren bertxotan. Bizkaiko txapelketan azkenik larun batean jokatu zen 3. kanporaketa eta Txaber Altube Sarrion handia izan zen garaile.
final erdian aritzea ziurtatu du beraz Altubek. Eta datorren larunbatean Mungian jokatzekoa den azken kanporaketak erabakiko du harekin batera nork jokatuko dituen final erdiak. Andereñoa dator jarri zu aurrean. Josu Simun hemen Lukiek taldetik. Ontxe atara barri dekogu gure bigarren diskoko lehenengo singela, SNK deitzen da kantue eta bueno, apurbet lehenengo diskoan estiloan antzean, estrofa iluntxuek eta estribillo argitxuek ikus daitezke hemen kantonetan, eta bueno, espero dut guztoki izatea, eta bueno, animatzen dutzuet bizi musika saioa ikusten 11 telebistan. Abai! Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari tartea irekiko diogu eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Leire Bilbao Innobaz, Berrikuntzaren Euskal Agentziako zuzendari nagusia. Eguerdion eta ongi etorria 11 telebistara. Eguerdion eta mila esker gonbidatzagatik. Lehenik eta behin Euskal Industriari begira jarri behar gara, gaur hasi baitu etenaldia, Sidenor enpresak Basaurien argindarraren prezioaren igoeraren ondorioz dituen zailtasunak direla eta zein irakurketa egiten duzu? Bueno, arlo horretan ikusten dut lanak dauzela egiten ja Eusko Jaurlaritzatik eta baita ere gobernu estatalaretik, enpresekin batera, eta hori lantzen ari direz eta gutxika lortuko dabe emaitzak, ez? Berrikuntzaren arloan nik uste dut epe luzerako begiratu beharko dugula, ez? Eta alde horretatik baita ere ikustea momentu honetan zein da mixa energetikoa, bai pribatua eta bai enpresarena, ikustea baita ere zeintzuk direzen gure indarrak, energia alternatiboetan, eolikoan, baita ere azkenean katesarean, eta hortik begira zelako hibridazioa eraten dugun teknologia desberdinekin, gainera aleginak egiteko alde horretatik beste teknologia garbiak martxan jartzeko. Eta hori da gure helburua berrikuntza arloan, danokin batera eta baita ere enpresak eta agente zientifiko-teknologikoekin batera aurrerateko proiektuak. Autogintzaren sektoreak ere badu erronka handia aurrerantzera begira, ikusten ari gara zenolako kezkak sortzen ari den mikrotxipen krisi hori, asiatik datozen mikrotxip horien menpekotasuna dela medio, berrikuntzaren hildo horretan estrategiarik aldago? Bueno, gu 2019an informe bat egin genuen, informe horretan prospektiari buruz hitz egiten genuen, eta hor ikusten zen baita ere barne produktuen igoera eta beherak egoten zirela eta Europa mailan baita ere identifikatu ziren 27 produktu desberdinak, gainera guretzako oso inportantea direzela industria arloan. Arlo horretan, beti begiratzea etorkizunera eta jakitea aurreratu, etorkizuna eta jakitea nondik nora joan behar garan, beti da importantea, Eta, momentu honetan baita ere Europa mailan lan egiten da ari gara danon artean,
Hori ikusteko uneko 20 behintzat Europan egitea, eta behintzat suministro batzuk hemen eukitzea, Euskadi mailan eukitzea, Europa eta Euskadi mailan. Alternatiba batzuk sortzen, menpekotasun horrekin pixka bat apurtzeko alegia, ez? Hoizera, azkenean badekigu Asia deko arazoak, danok ireki gara merkatuak ireki direz batera, eta gainera baita ere, demanda itxela daukagula, gizartea dago kalean denbora guztien, eta gauz demandatzen produktuak. Bai, batez ere, eragina ere izango du digitalizazio prozesu horretan, ezta? Mikrotxipen eskazi horrek, ez bakarrik autogintzan, baizik eta sektore handanari eragingo die azkenean. Bai, daratan, azkenean digitalizazioan behar dozu hainbeste gauzentzako, ez? Bosgerantzako, sensorentzako, gauza desberdinentzako behar dozu digitalizazio arloan lan egiteko, ez? Eta orduen, azkenean gizarteak baita ere eskatzen dugu horrelako produktuak eta edozein produkturako behar dozu horrelako komponenteak. Badirudi pixkanaka pandemiaren unerik edo zailenak atzean uzten ari garela, gurean behintzat, eta suspertze ekonomikoaren garaia dela adierazten ari dira ordezkari politikoek. Hori islatzen ari da baita ere Euskal Herriko enpresa txiki eta ertainetan? Gu egiten duguna da beti ebaluaketa bat, eta ebaluaketa horretan bi urtero egiten dugu berrikuntzaren ebaluaketa, eta baita ere eukitzen dugu referentzia Europa mailatik. Europa mailan 250 erregio desberdinak neurritzen direz, eta alde horretatik gure helburua da laguntzea enpresa txiki eta ertainei, ez? Zergatik, azkenean Euskadi enpresa txiki eta ertainak gara, ez? Ertainak aurreratuak direz, bai txikia behar dabe laguntza, eta momentu zailak direz, ez direz errazak. Egia da beti egindala lana, eta azkenean nik uste dut ezagupen asko daukagula Euskadi mailan, bai aurrera egin behar dugu eta sakondu behar dugu berrikuntza enpresa desberdinetan, eta baita ere kolaborazio hori enpresa handiak txikiekin batera, kate sarean, eta Europa mailan baita ere. Orduen lan asko daukagu, ez dugu ipiniko trabak aurrerateko gauzak, bai ez da erreza. Hemen garrantzia hartzen du baita ere ikerketa eta garapenerako inbertsioak, ez? Zer nolako aurreikuspenak egiten dituzue datorren urterako, esaterako? Datorren urterako ondinoz dekogu datuak, ze egin genuena esan tresna bat, estadistikak aurreratuta eukitzeko, azkenean estadistikak beti atzeratuta datoz, ez? Eta tresna hori dekogu 2021 bateko prebizio bat, ez 2022ko. 2022ko eukiko dugu urtearen amaieran, datorren urteko hasieran. Baita ere kontrastatu behar dugu enpresekin, dekogu talde bat, 15 enpresa, gehien inbertitzen dabena ikerketa eta garapenean Euskadi mailan, eta horrekin batera datu guztiak analizatzen dugu. Eukitzeko prebizio bat, ikusteko zehatz-mehatz nola dagoen egoera, eta argiago. 2021 batean, lau inbertsioa igo egin da, 1,4, 1.600 milioi euroko inbertsioa da, eta gainera, prebizioa baita ere, Europa mailatik, azkenean Next Generation proiektuak eta laguntzak, ez da egon inoiz hainbeste diru Europa mailan krisi batean, ez? Eta hori baita ere importantea da, eta ikusita hori, azkenean igoera bat egongo da administrazioatik, 6,2 edo portzentaia, eta hor ikusiko dugu zelako emaitzak dekogu zen, importantea da beti analizatzea ziur gaur egun zelako datuak daukagu zen eta zelako desbiazioak dago zen. Optimismorako tartea zabaltzen da, beraz, nola baita? Beti izin behar gara optimistak. Landu behar dugu, retuak euki behar dugu, berrikuntza agentziak beti euki behar deuz retuak mai gainean, eta lagundu bai gizarteari eta baita ere ekonomiari aurrera jateko. Eta gazteoi, gero, aukera bat eukitzeko hemen lan egiteko, ez? Innobazken egiten duzuen lanari erreparatuta, nola definituko zenuke enpresen berrikuntza hori? Horretaz hitz egiten ari garen honetan, lehenik eta behin definitu dezagun. Prozesu eta produktu berriak bai gainera desberdinak eta balore desberdina eukitzen dabenak, bai merkatuan azkenean emaitza bat daukatenak, eta baite barruan, enpresa barruan,
prozesu desberdinetan berrikuntza sartzen danean, balore desberdina sartzen danean proiektuetan eta enpresa barruan pertsonekin eta taldearekin batera. Eta nolakoa da, Euskal Enpresen berrikuntza maila, badirudi datu honak, badaudela behintzat azken sostenen arabera? Bai, azkenean komentatu dugunlez, azkenean Regional Innovation Scoreboard hori da Europa mailatik neurritzen dana, 250 regio desberdinak eta hortik irten gara posizio honetan, azkenean berrikuntzaren goi mailako arloan, eta gainera Europa mailatik igo gara, lehenengo bidez. Baina hori ikusten da baita ere ondino oraindik daukagula erronka importante bat, eta erronka hori dela enpresa txiki eta ertainei lagundu behar dugula. Berrikuntzaren arloan oraindik paso handiak eman behar dugu. Eta hor dago gure estrategia, hor dago, eta nola egingo dugu? Beti kolaboratzen. Kolaboratzen beste agente desberdinekin, beste berrikuntza agente deitzen dugunak, eta dagozanak oso alboan, enpresa txikien eta ertaien alboan, eta azkenean konfidantza daukatenak eurekin. Esan duzu, txosten honen arabera Euskadik lehen aldiz gainditu duela, Europako batazbestekoa, berrikuntzari dagokionean, hori zen non islatzen da zehazki zein sektoretan? Bueno, direz, industria eta zerbitzuak dauza konektatuta industriarekin batera. Farmazia, automozioa, energia, horrek direz, azkenean arlo indartsuenak Euskadi mailan. Eta beti espezializazioa egiten dana Euskadi mailan, eukitzen da kontuan horrelako indarrak. Eta gainera, estadistiketan horrek erantzuten dabe, estadistiketan, bai, Euskadi mailan, estatuan eta Europan mailatik. Horrek direz indartsuenak, eta hor landu egingo dugu gure estrategia. Estrategiaren artean esan duzu, xehetasun gehien jarriko duzuen puntua izango direla enpresa txiki horiek. Ikerketa eta garapen arloko laguntzak adibidez eskatzeko orduan laguntza eskaintzen diezue, zein eratara egiten duzue bat beraien berrikuntza bultzatzeko? Bueno, gu eroan dugu beti kontaktua Europa mailarekin eta hor dekogu sare bat, European ENN deitzen dana, eta hor gaude agente desberdinak lantzen hori, zerbitzuak emoteko enpresei laguntzeko Europara joateko ikerketa eta garapena da berrikuntza arloan. Baitere dekogu plataforma bat, observatorio bat laguntzeko enpresei, zelako agenteak kolaboratu aldabe eurekin batera, Europa mailara proiektuak aurrera erateko. Gure helburua gainera da, ikerketa eta garapen egiten daben enpresei, edo organizazio desberdinei, laguntzea Europa mailara igotea eta proiektuak lortzea alde horretatik. Ez dela bide erraza, ez? Ez, oso kompetitiboa da eta proiektu osona jarri behar direz, ez? Bai, oso importante da posizionamendu hori, ezagupena lortu aldozu baita Europa mailatik eta kolaborazioa beste agente desberdinekin. Dana ez dugu eukiko Euskadin, orduan beti kolaboratu behar dugu beste batzuekin eta hori argi eta garbi behar dugu. 2 milioi gara eta eskaz, eta orduen masa kritikoa behar da ikerketa garapena egiteko, bai indarra daukagu saldo horretatik. Besteak beste inobazken ere negozio ereduak berritzen irakasten duzue, enpresei, duela gutxi egin dituzue, bi tailer doan izan direnak, zenolako valorazioa eta zenolako irakaspenak egiten dira tailer horietan? Lehenengo egin genduena zen proiektu piloto bat, azkenean esan ulertzen zen zar hori eta oso importantea zen, ez? Eta gaiena gure informetan, tendentziako, etorkizunerako informetan esaten genuen oso importantea zala. Azkenean datuekin batera, big data ditzen dana, analisiak eta egiten direzen datuekin batera, lortu aldo dozu beste eredu bat egitea zure enpresan, ez? Eta hori nola landu eta zer analizatu eta zelako azkenean metodologia jarri mai gainean oso importantea da. Horregaitik, formakuntza guretzako oso importantea izan da, ez bakarrik piloto arloan, baizik eta irekia agente desberdientzako. Hasiera baten gure bazkidentzako, bai oin irekiko dugu
edozein enpresarentzako. Eta emaitzak oso onak izan direz. Beti egiten dugu enkesta bat, eta nik uste dut 8,7 edo horrelako emaitza eduki dugula. Azkenean beti egiten dugun gauzak beti direz kolaboratzen beste batzuekin. Espertoak arlo horretan, bai unibertsitateko irakasleak, edo bai pertsonak espertoak egiten da bena metodologia eta jartzen duena ejekuzioa arlo horretan. Beraz, tailer gehiago ere egongo dira, doakoak izango direnak, eta enpresa txiki zein ertain laguntzeko, ezta? Gure web orrialdean aterako dugu informazio guztia, eta baita ere kontaktatu dugu enpresa guztiekin, interesaile badukate, aukera hori dagoelako. Hitz egin dezagun kaleratu duzuen azken txostenari buruz, Innobasken txosten horri erreparatuta, berrikuntzaren Innobasken txostenari buruz ari naiz, 2008koa, pandemiak zen motatako, zenbat hartu du txosten horretan? Zenolako eragina izan du azken urteetan? Irakasketak, hori beti egiten duguna da, krisiaren irakasketak, ez sartzeko hanka gauza berdinetan, beti da importante analizi horiek aurrera eratea. Ikusten duguna da, krisietan normalean ez dela hainbeste berritzen. Berritzen da benak, eta oportunitatea daukatenak horrek lortu du aldabela aukera desberdinak. Beste alde batetik baita ere, guk beti gaude, edo enpresak edo organizazioak eta gizartea orokorrean administrazioan menpean. Orduen, igoera badekozu laguntzetan, igotzen zara. Azkenean, neurria ez bada haina handia, orduen beti euren menpean gaude, eta ez dugu egiten igoera bat alde horretatik, ez? Eta hori ikaskuntza importantea da, ez? Baita ere, internazionalki, azkenean oso importantea da internazionalki kolaborazioa, eta baita ere posizionamendua, eta baita ere ezagutza lortzeko. Eta gero ikusten duguna da, azkenean enpresa batzuk harinago doazela eta beste batzuk ez doazela hain harin. Bi motako enpresa daukaguzela, ertainak normalean oso harin doaz eta gainera inbertsio itzela daukate ikerketa eta garapenean, beste batzuk ertaina txikiaren artean, beste modu batean landu behar duguz eta lagundu behar duguz aurrera bateko euren proiektuak eta euren berrikuntzaren arloan igoteko akzioak. Nazioarteko elkarlana azpimarratu duzu, nola egin daiteke hori? Azkenean gu egiten duguna da baita ere formakuntza emon, formakuntza horretan azaltzen da zelako programa desberdina dauzen Europa mailan, gehienak direz kolaboratzen, kolaboratu behar duzu transnazionalki, eta baita ere gure etxean kolaboratu behar dugu. Eta horretarako behar duzu, esperientzia bat eukitzea lehenengo zure herrian, Euskadi mailan, ez? Nola kolaboratu gure artean, egin proiektak kolaborazioan, eta gaina hemen baita ere daude programa desberdinak kolaboratzeko, eta ikerketa garapena aurrera erateko, eta gero jakitea norekin edo nortzuekin kolaboratu aldozu, komplementatzeko zure ezagupena Europa mailan. Eta jakitea nola erabiltzen direzen laguntza horiek eta zeintzuk direzen azkenean klabeak. Enpresa hartain, baina batez ere txikien aldetik, baldago kultura berrikuntzarako, edo nola hartzen dute? Oraindik ere sentsibilizazioa falta da, informazioa falta da, nola ikusten duz, ezin da radiografia? 154 dekogu berrikuntza egiten, ez? Oraindik daukagu epe luzea edo bide luzea lantzeko, eta sentsibilizazio bat behar da, baita ere formakuntza, asesoramendua, eta bidetik laguntzea pasu desberdinak emoteko, ez? Esaten dena itinerari hori eurekin batera aurrera batea, eta hori da gure helburua, beti kolaboratzen beste agente desberdinekin batera. Hori da baita ere gure denean dagoana, ez? Egin behar duguna ez bakarrik, baizik eta beti beste batzuekin eta gure bazkideekin. Diru laguntzak aipatu ditugu lehenago, Europako funtsei buruz aritu gara. Europako funtsa hauek bi ardatz dituzte, alde batetik energia berriztagarriak edo eta politika berdeak sustatzea, eta bestetik ere digitalizazioa aurrera eramatea. Bi ardatz horiek izango dira aurrerantzean Innobasken erronkak baita ere? Hori izan behar da transversala azkenean, ez? Azkenean iraunkortasuna da ekonomikoa, gizartea eta baita ere inguru girokoa, eta alde horretan enpresak
euren estrategietan, euren materialetan eta euren ezagutzan, baita ere barruan pertsonekin batera, lortu behar dugu martxan jartzea horrelako estrategiak, ez. Eta digitalizazioa nik uste dut azeleratu egin dela pandemian, eta ikusi dugula beharrezkoa dela, bai beti izan beharrezkoa, eta ez bakarrik digitalizazioa baizik eta transformazio hori, ez. Azkenean gizarteak baita ere ezagutu behar dugu, zer dan no erabili digitalizazioa, ze tresnak erabili, azkenean konektatzeko bai administrazioarekin edo bankuekin, beharrezkoa da ezagupen bat eukitzea. Eta gero behar dugu ezagupen ja askoz estrategikoa eta askoz indartsuagoa, ez? Behar duguna da baita ere talentoa lerroetatik, bai adimen artifiziala, baita ere 5G, teknologia desberdinetan, ziberseguritatean, eta horretan baita ere unibertsitateekin batera eta jente desberdinekin batera lortu behar dugu azkenean profesional onak, arlo horretan, azkenean beharrezkoa direzenak gure enpresetan eta gure administrazioetan baita ere. Beraz, lanpostu gehiago ere, erronka gehiago ere barnebiltzen ditu digitalizazioak, baina kritikak ere jaso ditu nolabait, kezkak ere sortu ditu lanpostuak galduko ote diren kezka hori, nola ikusten duzu zuk egoera aurrerantzean, hori konpartitzen duzu, ala berriak sortuko dira baita ere? Berriak sortuko direz, alduko direz, lanpostuak eta aldatuko direz baita ere enpresak, eta aldatzen dauduz enpresak eta aldatzen gauz baita aldatu behar gara pertsonak. Azkenean, momentu honetan mundua desberdina da. Eta beti uki behar dugu hor aurrean, zelako erronka dako guzun egunero. Eta erronka horietan, prest egon behar gara, eta gainera egon behar gara hezkuntza landu behar dugu, eta baita ere hezkuntza hori klabea da azkenean emaitzak eukitzeko. Nire ustez, aldatu ingo direz lanpostuak, danak edo gehienak. Eta baita ere, enpresak eta azkenean gizarteak eskatzen dugu beste gauza batzuk. Eskatzen dugu beste gauza batzuk desberdinak, horretarako erantzunak behar dugu, enpresa desberdinak sortzen eta azkenean baita horretarako lanpostu desberdinak sortzen. Aldaketaren aroa dator, hori argi eta garbi. Aurrerantzean ere esan dugu, ezta? Erronken artean jasangarritasuna bermatzea, nola egiten da hori enpresetan? Komentatu dugun lehen, nik uste dut estrategian sartu, baita ere estrategiaren barruan pertsonetan sartu, eta baita ere azkenean nortzu direzen zure klienteak eta klientetan emaitza desberdinak emon, eta baita ere akzio desberdinak landu, eta produktuak eta prozesuak beste modu batean egitea. Eta alde horretatik nik uste dut klabea dela, ekonomia zirkularra asko lantzen ari da, eta horretarako residuak eskuratu eta berregin produktu berriak egiteko. Azkenean importantea da arlo horretan lantzea eta kultura gainera barrutik lantzea, pertsonen aldetik eta baita ere enpresaren aldetik. Berrikuntzaren aroa, aldaketen aroa, tailerrak egiteko, informatzeko, sentsibilizatzeko aroa, eta testuinguru guzti honetan nola aurreikusten dira hurrengo urteak Innobasketik, zein izango da agentziaren giltzarria? Komentatu duguna, azkenean enpresa txiki eta hartainei lagundu eta hor gaude, proiektu batekin hasi izan piloto moduan, hasi Innova proiektua, eta 350 enpresa pasadan urtean pasa ziren hortik, 50 ordu daukate laguntza profesionala aurrerateko proiektua, eta hor gaude momentu honetan baita ere agente desberdinekin batera, gu esaten duguna berrikuntzaren agenteak, hor alboan dagozanak, enpresaren alboan dagozanak, eurekin batera, analizatzen zer behar da ben enpresa hauek, zer da euren beharra, eta nola lagundu, eta proiektu horrek martxan jartzeko lagundu, Eta gainera, azkenean guretzako oso importantea da, pasu desberdinak emotea, laguntzea, ez bakarrik formakuntzan, sensibilizazioan, baizik eta baita ere proiektu martxan jartzeko aukera eta subentzio bat egitea. Leire Bilbao, Innobaskeko zuzendaria, eskerrik asko gurean egoteagatik gaurkoan. Eskerrik asko zuei. Eta jarraian, solasaldiari ekingo diogu gaurko gonbidatuak Maialen Ferreira eta Carmelo Landa, orain arte.
Juana Bizkarra arte eszenikoen egonaldiaren lehenengo ediziorako hautatutako lana aurkeztu du Getxoko udalak ikuskizunaren egileekin batera Algortako musikebarrin. Getxoko kulturetxeak sustatutako ekimena euskal sektore eszenikoan ikuskizunen ekoizpena eta muntaia sustatzeko abiatu da aurten. Getxoko alkatea Amaia Agirrek azaldu duenez. Joan den uztailean egin zen deialdia, euskal sektore eszenikoari laguntzeko helburuaz. Ekimen honen bitartez, konpainiei leku eta baliabide egokiak eskaini nahi izan dizkiegu antzelan, dantza, ikuskizun eta proiektu eszenikoak ekoiztu eta montatzeko. Eba Guerrero konpainiaren Ladies on Fight dantza ikuskizuna hautatu dute egonaldia egiteko aurreneko edizio honetan. Eba Guerrerok berak zuzentzen du lana eta Leire Otamendi Albisu da dantzarietako bat. Ladies on Fight dantza ikuskizun bat da. Duela abuztuan hasi ginena lanean. Eszenatoki gainean 5 interprete gaude, 5 neskak, eta kanpoan zuzendari moduan Eba Guerrero dabil. Pieza gauza asko esan nahi ditu. Barruan dagoen lanketa ugaria da, batez ere emakumeak holtza gainean, zer den borrokan ibiltzea. Hortarako erabili da eszenografia moduan rin bat, eta interpretatzen ditugu 4 borrokalari eta epaia. Juana Bizkarra egonaldiak musikebarriko espazioa laga die artistei, bertako baliabide guztiekin euren ikuskizuna garatu dezaten eta horren garrantzia nabarmendu du Otamendik. Musikabarrik eman digu oso aukera ona egonaldi bat, luzea, eszenatoki batean, argiztapena lantzeko aukera paregabea da. Behar dira bai fokoak, bai espazio beltz bat, eta hori da nik uste dut eskertzen dena aurrez egiteko lan aukera hori. Egonaldian zehar, Getxoko ikasleekin eta beste hainbat kolektiborekin partekatuko dute proiektua, eta 3 emanaldi berezi eskainiko dituzte estreinaldi ofizialaren aurretik musikebarrin bertan, urriaren 15, 21 eta 23an. Hala ere, prozesu betean daudela argitu du dantzariak eta oraindik ere ikuskizunak hobera egiteko aukera duela azaldu. Eta orain gaude puntu batean, struktura aukeratua dena, badakigu nola hasietan nondik joango den pieza, baina hor landu egin behar dira, garbitu egin behar da dana. Danak transizioa behar du, danak koherentzia batean barruan sortu behar da, oraindik gauza berriak sartuko dira eta gauza asko kanpoan geldituko dira. Baina ondo goaz, lan asko dago oraindik aurretikan, baina esango nuke funtsa hor mamia badagola eta landu behar dugula. Kaixo, Nikotina naiz eta gaur Kondorraren hegaldia izeneko abesti berria aurkeztean nator. Azaroak 5 publikatuko da Nirvana izeneko diskoko lehenengo aurrerapen kanta da, eta umetatikan nerabezarora bizitze duen prozesu zei hortaz hitz egiteu. Eta animatu nahi ditut neska eta mutil guztik bata bestei laguntzea azkenen ez gaudelako bakarrik, burruka hontan. Eta eskerrak eman nahi nizkioke 11 telebistai, eta baita ere bizi musika saio berriai, azkenen euskal kultura sustatzeko saio berri bat dalako, eta olako jende gehiago behar deulako. Jende, ondo izan eta laizter ikusiko geha. Bai, aurrera. Kaixo Jon, arratsaldeon. Zer moduz joan dastea? Ongi. Nahiko raro, baina ongi. Lasai, utzi txaketa eta eseri, kontatuko didazu ere. Baserriko baratze landatzen biharko usta, lautadaren amaieran amaitzen azken txusta, ereserki bateratzen zutzan mezidezuta, bidean tentenabil baina iparra galduta. Olerki baten esan naia, amonaren magalen gozatutako kondaira, laboaren txoriaren gisa jakitu naiz ba.
Aske izateko jaio ginen, sorgin batekin, kontu kontari egun baten, kriseiua igurtzi zurakala esan ziten, etorkizun beltza dator, beraz egon prest, baina isladan gazte indartsu bat agertzen zen. Aztu drama, kendu bizkarretik zama, ez aztu inoiz zure senideek esana, gure harima bilakatzeko noiz bain nirbana, maite zaituzte dalako besarka da bana. Bakarrizketan, ero baten paranoia, baina denbora joan azizar berri bat jaio da. Galderaren zailtasuna ez da erantzuna, baizik eta aurre egiteko dezun gaitasuna. Jardunaldi bat gehiago, gorenean darrai, estalaktitak bezala bere lekun zure zai, lanaren etekinak gabe ez ginateke gai, bera zurea da aukera. Kondorraren hegaldia, zeruan barrena, kondorraren hegaldia, hunkitzen hauena. Kondorraren hegaldia, zeruan barrena, kondorraren hegaldia, hunkitzen hauena. Korapilo batetik atera beste bat sortu, arazokaztu nahien aste burutan mozkortu, eraldatutako pertsonaia errotik moztu, zikararen otzikararekin ibili kontuz, amaiera beti da hasiera, garai berri bati maitasunez eman harrera, bide luze honetan gaudelako batera, lana egin eta gero ezin bota atzera. Gogoratu, iragana, bide okerretik neramana, denborak erakutsi digulako bizitzan okerregina dagona, jarraitu genulako borrokatzen iluntasunaren itzala baztertzen, akatsetatik ikasten, nola babestela. Hamarkadak genera matzan, eta gure haserrea etzuten atzeman, sortutako kartzelaren normak botatzea man, bizitzako helburu bakarra bilakatu zan, mendeku goze bagina galdu lukete jakina, baina argi daukagu erantzuna ez dela mina, geratzen zaigun denboran badaukagu zeregina, aldatzeko eskemak. Kondorraren hegaldia, zeruan barrena, kondorraren hegaldia, hunkitzen hauena. Kondorraren hegaldia, zeruan barrena, kondorraren hegaldia, hunkitzen hauena. Askatasunaren aizea. Respect. Eta egunero lege, solasaldiari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurko gonbidatuak dira Maialen Ferreira, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Eta Carmen Holanda, eguerdion. Eguerdion, bai. Lehenik eta behin hasiko gara, atzoko adierazpen horri helduta, urriaren 18ko adierazpen horri helduta, Ezker Abertzaleak eginikoa, ezta, Aieteko konferentziatik 10 urtera, etako biktimei adieraztiz baien mina, eta ez zuela inoiz ura gertatu behar, soka luzea ekarri du instituzioen aldetik, baita ere biktimen aldetik, mota askotariko erreakzioak eta iritziak, baina horietara heldu aurretik, lehenik eta behin irakurketa bat eskatuko dizuet, nola hartu zenuten atzokoa? Bueno, nik uste jente gehiena posik dagoela. Ez da nik behintzat ikusi dudan inguruan, jendea posi dago horrekin. Eta horrek zerbait adierazten du, baina egia esan ondo diozu, ez da. Erreakzioa baino lehenago ikusi beharko genuke apurua mamia, da, ze izan zen aldarrikapen hori edo adierazpen hori, ze eduki dauka, eta ze funtzio betetzen du. Nik uste dut momentu oso garrantzitsuan ematen dela. Zergatik, hori lotuta doa Aieteko adierazpenari, zalantzari gabe. Duela 10 urte Aieten egin zen gailur bat, gailur horretan oso jente referentziala egon zen, batez nazioarteko komunitatetik, horre egon ziren Kofi Annan, eta hainbat ordezkari, Bertie Ahern bera, Irlandako lehen ministro izandakoa, edo Jonathan Powell, erresuma batukoa,
eta kurrin bera, eta nik uste jente oso representatiboa batetik. Bestetik, gizarte zibilaren ordezkariak egon ziren, ezta? Euskal gizarte zibileko ordezkariak, eta gero ezker abertzaleko ordezkariak, eta gero falta izan ziren hainbat ordezkari alderdi politiko eta instituzioetakoak, nik uste deigarria dela hori. Esate baterako, orduan lehendakaria zena, Patxi López, momentu horretan zegoen, tren bidaia bat egiten Estatu Batuetan. Nahiko harrigarria da, ez da, alako momentu batean urruntzea nolabait garrantzia kendu nahian edo. Claro, gerora garrantzia handia izan du. Bueno, hor onartu ziren hainbat gauza eta 4 puntu, hau da, adituen talde horrek 4 puntuko adierazpen bat egin zuen, eta 4 puntu horietan agente bakoitzari eskatzen zion zerbait, ez, bakea lortzeko. Etari eskatzen zion, lehenengo eta benetari, konpromiso bat, ez. Gero, bigarren, Espainia eta Frantziako gobernui eskatzen ziren, gatazkaren ondorioak eta bideratzeko, batez ere preso politikoen gaia, ez da, bideratzeko, eta alakoetan gertatzen den bezala, bide bat azteko presoak libre usteko, ez da, normala denez, bake prozesu batean. Gero, hirugarrenik, ezker abertzaleari minaren aitorpena egitea, eskatzen zion, da laugarren eskatzen zuen nolabaiteko negoziazio politiko bat, bide politiko bat, horre herrian dauden arazo politikoei bide bat emateko eta nazioarteko bitartekaria gainera eskaini egiten ziren hori errasteko. Bueno, ze gertatu da 10 urte ondoren, ze balantze egin daiteken. Lehenengo puntua, etak bete zuen berehala. 3 egunetan, borroka armatua bertan bera usten zuela betirako esan zuen, 3 egunetan. Eta gero, handik urte batzutara, asko kostataz, gobernuak ez zuten erraztu, gogoratuko duzuenez, baina arma guztiak eman egin zituen. Azkenean iparraldean eta gogoratzen dugun testuinguru hartan. Beraz, lehenengo puntua bete zuen oso horiketak. Disolbatu egin da, armak entregatu ditu. Bigarrena, Espainia eta Frantziako gobernuak, ez dute bete. Oraindik 200 preso politikotik gora dago Espainia eta Frantziako gartzeetan. Beraz, ez dute aietekoa bete, 10 urte ondoren. Hirugarrena, minaren aitorpena, atzo ikusi zen, bete-betean, ezker abertzaleak egin du aitorpena, hori baino gehiago, etaren biktima izan diren guztiei, eskaini die batetik berain mina agertu eta laguntza eskatu, hori alde neurrian gainditzeko edo arintzeko, ez da. Eta laugarrena, negoziazio politikorik ez da egon ere, hori ere ez da bete. Beraz, 4 puntutatik 2 ez dira bete eta hain justu ere, gobernuak eta instituzioak ordezkatzen dutena. Esan dut, Patxi López Madrilen barik Estatu Batuetan zegoela, hau da, Gasteizen, Madrilen Estatu Batuetan zegoela, hau gertatu zenean. Eta gero, arma ustea gertatu zenean 2018an esate baterako Urkullu lehendakarian nun zegoen. Bertizeko parke batean zegoen. Egon beharrean, arma uste hori errasten egiten ziren bileratan bai Kanbon eta bai Baionan. Da hori iparraldeko ordezkariak egon ziren, ordezkari instituzionalak ere bai, baina Urkullu joan zen, bere kabuz urrundu egin zen prozesu horretatik. Beraz, hori da balantzea, eta balantze erreala eta benetakoa egiterako orduan, hori guztia esan behar da, jenteak jakin behar du. Maialen, zuk zein testu inguruetan kokatzen duzu atzoko adierazpen hori? Gehien bat, jendia hori pozik hartu zauen, baina badago ez dakit sozietatearen sektore bat txartu hartu zauela, ez? Adieraztu duzunez, Jonathan Powell, bake prozesu horretan parte hartu zuen, eta eldiario.esen gaur elkarrizketatu dugu. Eta berak ezaten zauen, PPek jartzen zauen jarri duela arriskuan bake prozesu hori, ez? Eta oindala 10 urte egin zuen, eta ontxe bat dirudi berdin egiten ari da, ez? Naiz eta eta oindala 10 urte bukatu, eta Bilduk eta Otegik deklarazio hauek egin arren, badirudi batzuek euren kontra jarraitu nahi dutela, ez? Ulertzen dut,
ados ez egotia, baina erabili duten, ez dakite hitzak, repugnantes edo pantomima badala, ero antzerki badala, ez dut uste hori bide ona izango denik, ez? Osea, ez da, ontsi bertan egonaz Peperen egoitzan, eta Bizkaiko presidente, bai, beste gai bat lan zen. Eta Bizkaiko presidentea Raquel Gonzálezek berdina esaten zauen, ez? Ez dauela Otegi, pertsonalki berak barkamena eskatu. Orduan, eta zer egin beharko luke, ez dakite EH Bilduk edo Otegi, bakia lortzeko, ero normaltasun bat lortzeko Euskal Herrian, ez dut ulertzen. Jarraian helduko diogu gai horri, baina lehenago ikus ditzagun, izan ere reakzio instituzional batzuk bilatu ditugu, bildu ditugu, hobetu esanda eta ikusiko ditugu. Bere ondarea eriotza da, gurea estatutoa eta askatasuna. Eta orain edozeri buruz hitz egin dezakegu, dena negozia dezakegu. Baina ez dugu egia negoziatuko. Eta egia da hemen desberdina hil egin zela. Hemen pluraltasuna deuseztu nahi izan zela. Eta irabazi genuen, demokraziak inposaketa garaitu zuen, duintasunak hilketa garaitu zuen. Eta orain lortuko dugu egiak amnesia garaitzea. Sozialistok iraganean bete genuen eta etorkizunean bete egingo dugu. Zeresan handia izan du ezker independentistak irakurritako urriaren 18ko adierazpenak. Biktimei zuzendu da ondorengo esaldi hauek berrikuntza eta arreta piztu dute. Gaur, etaren indarkeriak eragindako biktimen aipamen berezia egin nahi dugu. Gure atxekabea eta mina adierazi nahi diegu jasan duten sufrimenduagatik. Gure egiten dugu haien mina. Eta sentimendu zintzo horretatik baieztatzen dugu hura ez zela inoiz gertatu behar. Alderdien artean iritzi ezberdinak jaso dira, urratsa eman dela ikusten dute gehienek. Biktimei gertutasuna adierazi diete. Aurrera pausu bat izan da, beharrezkoa zen, positiboa da. Para celebrar que hace 10 años la democracia venció al terrorismo. En estos tiempos se acuerda permanentemente de las víctimas. De las víctimas que en ocasiones y desgraciadamente fueron doblemente víctimas del terrorismo y también del olvido. PP ordezkariek ordea adierazpena gaitzetsi egin dute eta kritiko agertu dira. Carlos Iturgaizek adierazi du Otegirena gustu txarreko txantxaba dela. Bien bitartean Brian Currin abokatu algoafrikarrak goraipatu egin du gaur ezker abertzaleak plazaratu duen adierazpena. Adierazi du independentziaren aldeko ezkerrak adierazpen iraultzaile eta funtsezko argitaratu duela, etaren indarkeriaren biktimek pairaturiko minaren inguruan. Eta foro sozialak adierazpenari dagokion balioa emateko eskatu die gainontzeko eragilei, EH Bilduk eta Sortuk emandakoa urrats garrantzitsua eta beharrezkoa dela gaituz. Hortxe beraz reakzioak oso esanguratsuak esango nuke, zeren isla azken finean, ezta? Behin eta berriro ikusten ari garen errealitate baten isla. Nola ikusten duzu zuek egoera? Horrelako egun historiko baten biharamunean, horrelako ez dakit adierazpenak entzutea, zenolako sentsazioarekin gelditzen zarete, nora goaz? Nora goaz? Hori guztion eskutan dago, ez da nora goazen, baina egia esan adierazpen batzuk nahiko adierazgarria dira. Orain entzun dut, orain arte hemen PSE-PSOE-ren idazkari nagusia izan dena, orain Madriletik, esaten ondarea eriotza dutela eta bar. Bueno, harrigarria egiten zait, galen alderdiak hori leporatzea inori, eta norbaitek argitu behar badu, ze beste guztiak ari dira argitzen, beraien erantzunkizuna eta guztia. Norbaitek argitu behar badu eta gerotage ilunago badauka eta gainera trabatu egiten badu, PSOE da, galekin, eta ez bakarrik galekin, orain gutxi bere barne ministro bat egonda implikaturik, Barri Batasunako buruzagiei bombak botatzen, ez da broma bat, bombak eta postari bat hil egin zuten bomba horiek. Bueno, hor dago Corcuera nonbait implikaturik, eta zer egin du PSOEk? Horren ikerketaren kontra egin du, estali egin du. Kongresuan eskatu zen hori argitzea, eta PSOEk estali egin du hori. Orduan,
Idoia Andereari nik eskatuko nioke Etxebarrura begiratzeko lehenengo eta egiteko dituenak egin ditzala, ez da, inori kontuak eskatzen, eta gainera modu absurdoan, ze hain justu Ezker Abertzaleak atzo nik uste oso argi esan zuela. Da gero beste reakzio bat deigarria egin zait, hemen deklarazioaren zati bat agertu duzue, baina badauka Urkullu lehendakariak bigarren zati bat ere gehitu dio, eta modu harrigarrian, kritikatu egin ditu gauza batzuk, nik ulertzen ez dudana kritika, ez da, ze esaten du, bueno, 5. puntu hori sobera dago, gatazkaren jatorrian dagoen arazo politikoa konpondu behar dela, eta hori esatea, hori sobera dago dio. Nola esan dezake hori sobera dagoela, bere burua abertzaletza daukan batek? Ez dut ulertzen, hau da, ez Ezker Abertzaleko jentea bakarrik, nik uste EAJaren jarraitzaile askok konsideratuko du gatazkaren jatorrian dagoen arazo politikoa konpondu behar dela. Hau da, hau nazio badela, inoiz Espainiako ezein gobernuk ez duela aitortu hau nazio badenik, eta eskubide batzu dituela, da hori pendiente dagoela, eta gainera jatorrian dagoela, hori ukaezina da. Beraz, ez dut ulertzen da gero, Urkullu gauza gehiago ere argitu beharko lituzke, ez da? Lehen esan dut Patxi López tren batean zegoela, Urkullu bera, parke batean zegoen desarmea gertatu zenean, egon beharrean laguntzen, ez da? Nik uste dut, deklarazio honek gauza asko biluzik eta jende asko ere biluzik usten duela. Nik uste pausu badala dudari gabe, oso garrantzitsua bide demokratikoak eta modu baketzoan garatzeko, baina hemen biluzik gelditzen dira, orain arte oso urrun kokatu direnak bake prozesu honetatik edo inkluso traba jarri dituztenak. Esango du, zedan esan behar da, Urkullu badu erantzunkizun propio bat, begira, ertzantza. Ertzantza kokatu da eta kokatzen da une honetan ere Guardia Zibilaren eta Polizia Espainiarraren mende kokatzen da, aginduetara kokatzen da. Eta hori larria da, are metodoak ere beretsuak erabili izan ditulako, sarritan, da hau ez dut esaten esateagatik, begira, badago txosten ofizial bat, argitu duena 4.113 tortura kasu oso larri egon zirela, da batzutan tortura hori jendea hil egin zuten, erail egin zuten, eta tortura kasu horietatik gehienak egia da Guardia Zibilarenak dira, gero Polizia Espainiarrenak, baina 326 kasu, 326 dira ertzantzak egindako torturak. Nok eman behar du horren kontu? Urkullu jaunak eman beharko du horren kontu, ez da? Ze bere ardura politikoaren menpe atutxaren garaian, da oraingo garaietan ere gertatu dira. Orduan norbaitek esplikatu beharko du, bakoitza bere etxe barrukoa, ez da? Urkullu hori tokatzen zaio, bestei begiratu, bale, baina etxe barrura begiratzea. Maialen erreakzioekin jarraitu zuk zenion, ez da batzuentzat ez dirudi lan nahikoa atzokoa, eta termino jakin batzuk eskatzen dituztela behin eta berriro, zeren isla da hori zure ustez? Nire ustez dela, ez duten nahi konfliktua, ez duten nahi hori bukatzea, ez duten nahi normaltasuna, horretaz bizi dira, ez? Hori guztietan jake hori gatazka, bi bertsio desberdin bat bestiaren aurrian jartzia, eta niri asko gustatu zitzaidan eta positiboa zala iruditu zait, Maixabel Lazaren deklarazioak, ez? Zuk esaten dozu moduan, berak bai eskartzen dau, EH Bildu eta Otegiren hitzak, baina esaten dau, beste, galen biktimak noiz aitortu behar dute, edo noiz aitortu behar du PSOE gertatu zana, edo beste biktimekin gertatu zana, ez? Eta torturekin bebai berdina pasetan da, ez? Ematen dau batzuk urratxe garrantzitsuak ematen ari direla, eta beste batzuek ordea berdin geratzen dira. Nik uste honetan guztian, da bat nator, hildo beretinoa, ez da Maialenek esandako hildo horretatik, ez da. Guzti honetatik ondorio bat atera behar da, eta galdera bat dago. Eta da, bide politikoak, bide demokratikoak, baketsuak, konpromisoa hartzen dugu, nahi dugu garatu hori, ados. Baina galdera da, Estatu Espainiarrak soportatzen du bide demokratiko bat, hau da, soportatzen du Euskal Herriak modu librean erabakitzea etorkizuna nolakoa nahi duen. Eta erantzuna tamalez orain arte ezeskoa da, ze Katalunian begira gertatu den. Erreferendum bat egin eta begira gertatu den. Orduan,
bide batez esan da, Urkullu berak esan zuen 2015erako egingo zuela konsulta edo referendum bat. Non dago referendum hori? Non dago demokrazia hori? Hau da, ez bakarrik ez dute argitzen beraien implikazioa, zuzena edo zeharkakoa, estatuaren gerra zikinean inkluso da torturat. Ez bakarrik hori. Gainera, hitza ez dute betetzen konpromiso demokratiko basikoetan. Non dago 2015erako egin behar zuen konsulta? Ez dago konsultarik. Ordan, ze demokrazia dago? Estatu Espainiarrak soportatuko du demokrazia? Hori da galdera. Hainbat galdera eta erronka aurrera begira ikusiko dugu bide berriak zabaltzen ote diren atzoko adierazpenaren ondotik, espero dezagunala izatea, jarraituko ditugu gertutik ziur eta gaiz aldatuko dugu, beste gai bati helduko diogu, izan ere atzo Bilbon 2 pertsona epaitu zituzten, hain zuzen BBVak armagintzan egiten duen inbertsioa salatzeagatik, ezta? Jakina da, banku batzuek, BBVA tartean, armagintzan badutela inbertsio handiak eta Mozal legea aplikatu diete 7 pertsonei, horietako 2 esan bezala epaitu zituzten atzokoan, zer iruditzen zaizuen? Protesta hau ez da berria, 2008tik inguru dabiltza holako ekimenak prestatzen eta Mozal legea aplikatu diete euren eskubideak kenduz eta nire ustez hau da protesta desmobilizatu nahian. Ez dute nahi alako ekimenak jentiak sortzia eta besta bankuen edo alako instituzioen aurka fatia. Eta orduan hori da nahi dutena da hori kentzia edo zein modutara. Informazioa boterea da, ez da? Eta agian ez du merezi horrelako informazioa ateratzea? Nik uste dut ari garela, hemen krisiak ere, COVID-aren krisiak ere, referentzia ugari eman digu, ezagutzeko gero eta gehiago non bizi garen. Eta zer den kapitalismo basatia, basatia da, begira. BBVak, Banco de Bilbao Bizkaia Argentariak, izen oso esateko, trafikatu egiten du armakin. Eta arma horiek hile egiten dute Yemenen, adibidez. Eta badakite hori, baina irabazia ematen duten ez, hori estali nahi dute. Eta orduan norbaitzuk, kasu honetan antimilitaristek, ausardia, adorea badute beraien administrazio kontseiura edo beraien batzarrera, akziodunen batzarrera joan da hori salatzeko, klaro, azarratu egiten dira. Eta ze gertatzen da, ez du BBVak berak zuzenean jokatzen. Nok, barne sailak, hor berriro, beste ardura bat. Hau da, Jaurlaritzaren barne sailak aplikatzen du, zer eta Mozal legea aplikatzen du. Antidemokratikoa den lege bat, ezta? Eta zigortu egiten ditu. Orain ikusi beharko da, ze gertatzen den zigor horiekin, hori 2019ko kontu bada, hau da, aspaldikoa, baina une honetan ari dira epaitzen. Bueno, ikusi behar dugu, haber ze gertatzen den, baina zigortua nire ustez argi dago BBVA izan behar da zigortua. Ze ezin da, halako armakin trafikatu eta diru erreza irabazi, odolaren truke, ez da, eta arma odoltzu horiek, negozio odoltzua dakartzate eta diru hori mantzatuta dago odolez. Eta hori salatzen oso ondo egiten dute. Ni oso antimilistek, aspalditik antimilitaristen aldekoa naiz, elkarrekin egon ginen gartzelan, beraiek hain justu insumizioa egin zutenean, ordutik ezagutzen ditut, usteot oso mugimendu interesgarria dela, eta noski arrazoi osoa dutela, babestu behar ditugu, eta BBVA salatu egin behar dugu. Ikusiko dugu zertan gelditzen den auzi hau, izan ere Pedro Sánchezek iragarri zuen aurrekoan Mozal legea ere indargabetu nahi duela horrengo urteetan. Ez dakit horren berri izan zenuen, Maialen? Bai, baina, ez dakit hori gertatuko da nala ez. Mozal legearekin pasetan dana da hori, ez dutela nahi jendia protestatzia, ez dutela nahi gure eskubideak defenditzia eta hortarako sortu zuten eta hortarako mantentzen dute, ez? Justo epaitutako kasu hauetan lantzen, gogoratu dut 2017an, ez dakit jakin duzuen, Ignacio Robles hiltzaileen kasua, bera zauen, Bilboko portuan zauen, kaxa batzuk ontzi baten
bai, barku baten sartzen, ez? Eta konturatu zanean, kaxa horietan armak, Arabia Saudirako zijoan ontzia zala eta armak zazela, orduan ze egin zuen, ez? Esan zauen esetz, berak ez dauela hori egin bihar. Eta zer egin zuten, soldata gabe eta lanari gabe jarri, ez dakizen bat egun. Orduan, nire ustez ez dugu beldurrik eduki behar. Ondo dauzen gauzak edo bidezkoak diesen gauzak defendatzeko, ez? Naiz eta poliziak edo epaitegiek gu beldurtzen alegindu edo zigorrak jartzen. Ere, antimilitaristen lelo famatunetariko bat da, horrekin lotuta, gerra hemen hasten da, ez da, banketxeekin, armak portuetan irteten, gero gatazkan dauden herrialdetara bideratuz, eta gero horren ondorioak ikusten ditugu, baina baita ere ikusezinak egiten dugu, ez da, aste honetan bertan migrazio krizia agerikoa eginda penintzulan, hainbat ehundaka pertsona heldu dira penintzulako kostaldetara, eta horietako asko eta asko noski itsasoan hil dira edo desagertu dira. Hola da, begira, ze garrantzitsua den batzutan, ondo bereiztea legea batetik eta objezioa bestetik ze importantea dena. Hemen objezio talde bat dago, ez da, eta nik uste objezioa batzutan oso importante dela, inkluso legeen kontra ere, eta adibide bat emango du, begira. Aipatu duzun kasu horretan, gertatu zitzaidan, nengoen alako debate batean, da etorri zen, garai hartan Bilboko portuaren arduradun nagusia zena Atutxa. Etorri zen debatera, eta nik kontu eskatu nion desanen haizu. Zuek, esaten duzue portua oso importante dela, garapenerako eta baina hau gertatu da, zuek nola zigortzen duzue persona bat, hain zuzen ere, armen fabrika edo trafiko naskagarri hori kontzientziaz eragozten duelako eta esaten duelako nik ez du parte hartzen. Zuek, zuhiltzaile hori zigortzen duzue, zigortu beharrean arma trafiko hori egiten duen jendea, da dios, erantzuna, ez guk hori dana lege barruan egin dugu. Ara, lege barruan egin daitezkena beraz. Orduan, batzutan, legeak bidegabea badira, objetzia egin behar da plante egin behar da, dudarik gabe, zuk ondo esan duzu, gogorra bada eta neurria baditu ere gero kontra, hori plantea egin behar da, ze hori da benetan demokraziaren alde eta justiziaren alde egitea. Hemendik adieraztea elkartasuna, auzipetu horiekin, eta ikusiko dugu zen nola amaitzen duen auzi horrek. Amaitzeko eta harin gaur baita minbiziaren aurkako nazioarteko eguna, emakumeek gehien pairatzen dugun minbizi mota hori, eta badagaraia ez da behintzat behingoz aurretiazko diagnostiko hori ondo eta zehatz egiteko. Pandemian zehar ikusi dugu pandemia dela eta testuinguru aldatu egin dela eta hainbat diagnostiko atzeratu egin direla eta bertan bera gelditu direla, horrek suposatzen duen arriskuarekin, Maialen. Bai, diagnostikoak lehen hau egiteko ikerketa behar da eta hori oso garrantzitsua da alde batetik, baina bebai nire ustez garrantzitsua da gizarte osoak ikasi behar dauela zelan tratatu emakume hauek, minbizia duten emakumeak, ezin zaiela bakarrik utzi, naiz eta euren familiak lagundu, ezin zaie tratatu espenaz, ezin da, askotan emakume hauek inkluso errudun sentitzen dira. Orduan, oso garrantzitsua da danok jakitzia, zelakoa da gaixotasun hau, naiz eta zure familian edo zure lagun artean ez eduki. Eta bebai oso garrantzitsua da osasun mentala emakume hauen eta euren familien osasun mentala zaintzia. Horiekin geldituko gara, izan ere denbora barik gelditu gara, plazer bat beti bezala, Maialen eta Carmelo gurean izategatik, eta jarraian eguneko albiste nagusia Carolina Suarez Nakidaren eskutik ondizan. Venga, agur. Fijatu altzea, komuneko mogeta horrien, oi bai. Haze, wifi, puska. Nik etxean berdina zakat. Bai? Bai, Euskaltelekoa. Aiba. Euskaltelea pasako naiz, Ezagutu Euskaltelen Wi-Fi Mesh. Abiadura handiagoa eta erabateko estaldura etxeko txoko guztietan. Zatoz Euskaltelera osoa Infinitirekin eta eskuratu 500 megako internet, bingugikor linea gigamugagabeekin. Telebista laukadekoa eta Netflix, hilean 29 euro bakarrik ordainduta. Eta bi Wi-Fi Mesh amplifikadore adimendun barne. Bai, irratia. Naiz irratia. Irratiak
iraganetik baino etorkizunetik baitu gehiago, herri honek bezala. Horregatik gu, etorkizuneko irrati bat prestatzen hasi ginen. Entzun dugu gure podcastekin erritmo onean txukuntzen duzuela.